Eta gaur, asteartea da. Eta Antartikako izeber handienetako batek 150 milioi tona ur askatu du. Gainontzian ondo, Klima larrialdiaren eraginez, badakizue, munduan kalteak antzematen direla, gertuan eta ez zain gertuan ere. Esan dizuegu, izeber batek izugarrizko ur tona emaria ekarri duela, zenolako ondorioak datozkigun laster batean? Araba eta Bizkaiaren tamainako izeber erraldoi batek 150 milioi tona ur askatu du Hego Georgia irlati gertu. 68 izozmendia izenaz ezagutzen zen. 2017ko uztailaren 10 eta 12 bitartean Antartikako Larsen C izotz plataformatik askatu zen izozmendi erraldoi hau. Izotz puskaren haustura NASAren Aqua sateliteko MODIS tresnaren bidez atzeman zuten zientzialariek. Gaur-gaurkoz historia osoan aurkitu eta ezagutu izan diren izozmendirik handienetako bat zen. Izan ere zientzialarien ikerketen arabera, izozmendiak kontinentetik askatu zenunean gutxi gora behera 5.800 kilometro karratu eta bilioi bat tona zituen. Remote Sensing of Environment aldizkariaren ikerketaren arabera, inoiz detektatu den 6. handiena zen. Bada, 68 izozmendia duela hilabete batzuk iritsi da erabat urtzera Hego Georgia uhartetik gertu. Bilakaera horretan 150 milioi tona ur geza baino gehiago askatu ditu, eta horrek itsas ekosistema alda lezake. Azterlanak azpimarratzen du fokak, hegaztiak eta baleak elikatzen diren itsasoan isuritako ur volumen horrek uraren eta planktonaren propietateetan eragina izan zezakeela. Zientzialarien arabera izotz polarra ondoren urtzen diren izebergetan galtzea prozesu naturala da, baina berotze globalak bizkortzen laguntzen duela adierazi dute. Hain justu 68 izozmendiaren hausturaren harira, Paul Johnston nazioarteko Greenpeaceko unitate zientifikoko zuzendariak 2017an salatu zuen atzean klima larrialdia zegoela. Bere esanetan Antartika urtzea aldaketa klimatikoak dakartzan arriskuen adierazle larriena da. Izeber gehi buruz, zaila dago esaten, izeber gehi buruz ari garen honetan, aizue, Eliza Katolikoak birpentsatu egin du, ez da berriz errepikatuko, izugarrizko jabetza pila euren izenan jarri bai, herritarrenak ziren jabetzak gogora ezagun. Aurrerantzean badirudi ez dutela lakorik egiteko asmorik ez hain agerian behintzat. Hemos podido presentar el resultado de un trabajo que hace que de casi 1 millar de los bienes inmatriculados, pues la Iglesia ha contrastado sus propios informes en las diócesis con este estudio general para ver que ahí en esos 1.000 bienes habría que hacer una revisión del informe que nos ha sido ofrecido por el Congreso de los Diputados. Espero duzue, albiste bat eta beste bat eta beste bat. Benetan interesgarri dago aktualitatea, baina oxigeno pixka bat ere ondo datorkigu, ezta? Anita Parker taldeak beti egiten digu keinu eta gaurkoan ere geurean abesti berri batekin, aurrera, Anita. Kaixo, gu Anita Parker gara, Mikel, Olatz eta Ane, eta gure 3. lana kaleratu berri dugu, Reset. Eta bertan baita ere bideoklipa atera dugu, ez da azkena izango, beraz? Bideoklip hau bizi musika saioan ikusi dezakezue, 11 telebistan. Agur! Sentipenak, dantzatutakoa, abestutakoa, antzestutakoa, konplizeak, errautza artean, doinuako juka, ozeno jartzuna.
Zurekin dantza ingo dut, zurekin egarengo dut, zurekin maitatuko dut, zurekin bizirik nago. Ez banauzu ikusten, ez da entzuten, gure azken arnasaren lapur. Ez banauzu ikusten, ez da entzuten, gure azken arnasaren lapur. Ez banauzu ikusten, ez da entzuten, gure azken arnasaren lapur. Ez banauzu ikusten, ez da entzuten, baduzu nire duintasuna. Baina sormenari tartean materearekin batera, aktualitateari ere heldu behar diogu nola ez. Eta egunotan, aizue, Beasaingo auzia zerbait entzungo zenuten, bortxaketa hainbat, seriean egindakoak ote, bai ez, zerrote ustezko, aizue, ni neu pixka bat nahas eta geratu nez ustezko, dena zalantzan jartzeraino ere bai. Analizatu dezagun, horretarako gaur geurean nola ez, Maider Galardi F. Agirre. Maider, zuzenan galdetuko dizut. Epaiketa honetan, badirudi ustezkoa izan dela, baita salaketa bera ere, lekukotzak, ze puntutaraino iritsi gara, ze badirudi egunotan albiste dela, zer esan duen, zerrez lekukoak onartu aldu, aitortu du puntu bateraino, baina ustezko hitza behin eta berriz erabili dugu. Bai, hori da ez bakarrekan kasu honetan, baizik eta halako bortxaketa indarkeria matxista kasuetan behin eta berriz errepikatzen den praktika txar bat da ustezkokeria, ezendik esaten. Naiz eta kazetaria izan, asko erabiltzen du Maria Gorosarri HUko irakasleak zea hori, termino hori, ustezkokeriak esan nahi du, ustezko trataera ematen diogula halako delituak egiten dituztenei. Kasu hontan, labur eta pixkate ordenatzeko gertatzen ari den guztia auzi hontan, Beasaineko bortxaketa horrengatikan horretaz egotzita dagoen gizonezkoa, epaitzen ari dira momentu hauetan, 2019an egindako erasoagatik, Andre bati, baina badago susmoa 2012tik saileko bortxatzailea dela. Egia da, oraindik orain, epaiketa irekita dagola, eta orduan tipoak aitortu du egin izana, bortxaketa hori egin izana. Orduan, esango dugu ez, noiz arte segitu behar dugu ustezko hori erabiltzen, ustezko bortxatzailea, berak jada aitortu badu. Kontua da, 1000 forma daudela gai hau tratatzeko prentxan, egia da, legez epai bat atera arte, ezin dezula persona bati leporatu, baiezkotzat jo ezan edo frogatu ezan delitu bat, baina horrik uste dugu ere zer dan zilegi eta zerrez ez, lapur bati edo ezakit beste ekintza bat egin duen bati, ez diogu ustezko aurrizki hori jartzen etengabe. Eta aldiz, indarkeria matxistaren kasuetan, sekulakoa da diferentzia delitu bat hasieratik egotzi eta egozten ez zaiona. Horrek egiten du, berbikimizatzen du erasotua kasu honetan. Ez bakarrik epaiketan badakigu gaina oso bortitza izaten ari dela. Andrea etxetik eta bideokonferentzia ari da deklarazioa ematen, eta gaina kontatu du, nola ordutik ezin izan den lanera itzuli, begiak izan ditunean pentsatzen duen gizonezkoa dagoela, oso testigantza gogorra izaten ari da. Baina, horregatik ez bakarrik prozesu judiziala izaten ari da gogorra, baizik eta gainera edabideetan ez, behin eta berri zalantzan jartze horrek eragiten du azkenean norberak bizitako hori ere zalantzan jartzea. Eta nik uste, beti ateatzen dira holako adibideak ustezkokeria hitz egiteko, eta azkenean nola erasotuak badirudi bera dala bere burua defendatu behar duna akusatua izan ordez, hori kriston paradoja da, berez izatekotan defendatu beharko luke erasoa egin duena, eta ez erasotua bera, baina azkenen epaiketa alderantzizko bihurtzen da, ez? Epaiketa bera Andrearentzako da askotan orduan, noiz edo noiz ateatzen dira horrelako kasuak, eta nik uste hau dela horietako bat, eta kazetariok eta komunikatzailea kriston ardura dakagula gai hauek dagokion begirada onarekin lantzeko eta praktika txarroiek alboratzeko. Ustezko hitza noiz erabili beharko litzateke, Maider?
ustezko, kontua da, ustezko horrek egiten diola erreferentzia oraindik frogatu ezin dan delituari. Horregatik normala da hasiera batean, edo ezakit imaginatu festetan, ez, agertzen denen, ustezko erasotzailea edo askotan esaten da. Kontua da, ustezko horrek baduela karga bat, adierazten dula nolabait ekintza bera ere ez dela gertatu, ez? Badirudi ekintza bera ere ez dela gertatu, ustezko hori jarrita. Orduan badaude beste forma batzuk adierazi nahi dugun hori adierazteko. Legea urratu gabe adibidez, emakume bat bortxatzeaz leporatutako gizona epaitzen ari dira, edo bortxaketaren akusaziopean dagoen gizonak adierazi du, baietz, berak egin duela, ez? Kontua da nola esaten dugun, lege barruan ere nola esaten dugun hori ustezkokerian erori gabe. Ederki, entzun duzuen, Maider Galardi F. Agirrek egindako analisi labur, baina zehatz hori, goan hartu dezagun. Ustea berdi ustel esaten dugun horretan, ustezkoaren erabilera akaso ustela ere gerta daitekela eta alaxe gertatzen ari dela. Salaketa bat egiten denean, egiazko zerbait da, salaketa hori egun badagoelako. Salaketa horretan nor salatzen den, hori beste kontua da, baina akaso ustezko hitz hau bestera batera erabiltzen hasi beharko genuke, besteak beste atxot hitzetan. Ameden eriotzaren berri agertu zanean, medioetan, beste kasu askotan egiten den bezala eta mena kolektiboarekin egiten den bezala, deshumanizatu egin zen, hau da, gizartasunak egin jakon, eta esan ez bere izenik agertzen, eta aldez aurretik hitzak egiten ziren bere eriotzaren apurret justifikatuz, ez? Eta horren hori izan zale lehengo gauza, izan zen pertsona hildako gazte honi izena emon, izen bat ipini, eta herri mugimendu bezala duintasuna itzuli, ez? Hildako pertsona bat. Alde batetik gazte hau desagertute goala hildagertu baino lehen eta horren barri ez geneukan. Gero agertzen da hilda eta 4 egunetara agertzen da medietan hildagertu den gazte bat ala. Eta albiste bardinean lapurretan ebilela, adintzikiko bat zala, erdi ulertzen zen, migrante edo mena ez izena horregaz ezagutzen dugun gazte bat zala. Kolektiboa ja berez oso kriminalizatuta dago jendartean, eta medioek hori elikatu dutela uste dugu, ez? Uste dugu zintzoena edo egin behar zena zen, herriko gazte bat ezagertzen den momentuet, medioetan urten egiten da, herriko gazte bat ezagertu dela, eta hil agertzen den momentuen hil dela, eta min horren barri emoten da, ez? Ez atzaki bat emon, segaitik mutiko hori aldan hil eta bilerrotan azaldu, ez? Medioetan. Hori iruditu jakun oso bortitza. Eta horri zitu ziren gure alarma danak. Bi gauza, ez? Da, gaiz komentatzen dut guztien, alde batetik gazte hauen kriminalizazioa, bai euren azalaren koloreagatik eta bai euren jatorriagatik, ez? Eta beste alde batetik, zelan kasunetan bizkaitu aldundiak ez dauela azalpenik eman gura, ez? Eta galetzen gai segaitik eta baita ere, gau horretan edo gertakizunak gozan egun horretan ze pasau zen, ez? Eta segaitik horren beste denbora gauzak agertu arte. Horrek danak gure gizartearen, jendartearen errealitate bat erantzuten dio, ez? Eta hori bebai gure behin salatu. Tratara mediatikoa zizketan segituko dugu, deshumanizazio edota izaera gabezi horren ondorio ere izaten direlako. Aipatu dugu Beasaingo auzia batetik eta bestetik entzun berri diegu Ego Uribe Kostako bertako agerkariaren bidez egindako elkarretaratzen, herritar ezberdinek egindako salaketa, lekukotzak, azalpenak eta euren ezin egonaren berri ere ekarri dizuegu. Izan ere, Ibaizabal ibaian agertutako gazte migranteren gorpuaren arira, abarrotxa ere desentekoa izan da, besteak beste zenolako kudeaketa mediatikoa izan duen, tutoretzapean zegoela, ez zegoela, eriotzarekin batera segituan aipatu izan delako edabideain batetan lapurretan zihar duen gazte bat zela. Tira, horrek zeresana desentekoa eman du, eta gainera, bidasoan bizia galdu zuen
migrantearen gorpuaren artxibatzeare etorri da. Aizue, badirudi aktualitatea nolabait solapatzen ere hasi zegula eta herritar hainbatek elkartasuna adierazi ere bai, eta zenbaitzuk ere honezkero isuna jaso dituzte, atxiloketaren bat ere izan da, Gipuzkoa eta Lapurdi arteko mugan, krisi honen baitan herritar askok harrera sare batera antolatu dutelako han eta hemen. Tira, egoera honen baitan, zein izan daiteke analisia, bizi dugun egoera honetan, izan Euskal Herria zeharkatzen ari diren herritarrenak edo bertara beste herri batetik etorri direnena. Ze puntutan gaude, Maider? Bueno, esango nuke, eta hau autokritika moduan, argi gelditu dela ze zuriak gean, zuri-zuriak, eta ze urrun sentitzen ditugun hainbat errealitate naiz eta hemen gure bertatik bertara gertatzen den, ez da. Gaur irakurtzen un periodikoan berriro Aita Mari barkua erreskatate baten egon dela azken orduetan, eta bertan ere 7 migrante hildako izan direla, ez? Horko naufragio hortan, 7 gorpu zeudela. Eta konturatu naiz bat batean, kasi gertuago sentitzen ditugula, gertuago edo entzutetxoagoa diala Mediterraneoan gertatzen diren heriotzak gure herrian gertatzen direna, baina ezakit gune gabe jartzen dugulako alako distantzia bat, ez? Han itxasoan gertatzen diren desgraziak nolabait distantzia fisikoa daukagu, eta hemen aldiz gerta egunekin alako distantzia moral bat daukagu, baina ezin dugu ahaztu, iaz Bidasoa inguruan 7 migrante hil zirela, muga gurutzatzen, zigurun egon zala tren atropello bat, azkeneko 2 heriotza hauek ere erabateko zerikusia dute persona migratuek bizi duten egoera eta errealitatearekin, eta errealitate sozioekonomikoarekin noski. Eta kasualitatez, aurrekoan Twitterren ikusi nun argazki bat, zeinetan azaltzezan kazetari bat, esaten etzegoela arazorik jada Santiago Irun eta Hendaia arteko Santiago zubia gurutzatzeko, eta atzean bazegoen pertsona beltz bat, nolabait zelatatzen ea kontrolik baote zegoen ala ez pasal izateko. Eta egia da, hor txioa egiten zuen persona horrek esaten zuen, bueno, zuriontzako ez da egongo jada mugak berrireki ote dituzte, baina aldiz nola mugak beste persona batzuntzako itxita dauden, ez? Eta persona horiek kolore beltzeko persona dira, persona migratua dira, egoera sozioekonomiko konkretua dutena dira, eta oraintxe bertan ikusi behar dugu gure errealitatea, pasoko herri bat bihurtu gerala, eta horren adibide, adibidez Gari Garaialdek aurrekoan egin zuen erreportajea, ez? Netzat oso impactantea izan zen, nola ezakit gure belaunaldi batzuk atzera bideoiek erabili izan dituzten ere ies egiteko edo kontrabandorako edo danadalakoa, eta bain behar izan humanoengatik ez alako bideak egiten dituzten. Eta berriro nete azpimarratu muga horiek berez eta legez irekita egon behar dutela. Egia dela, aprobetxatutu dutela 2015-etik Frantzian terrorismoaren, ustezko terrorismoaren susmopean hor 4. alerta graduan egon da mugak erdi izteko, baina mugak ez zaizkio edon hori izten, eta Europako Justizia Auzitegiak esan zuen ez zegoela justifikatuta muga horiek itxita egotea migrantzio flujua eteteko terrorismoaren izenean. Eta 2020an berriro egin zuten, ezak gogoratzen gehan, 7 muga itxi zituzten, Nafarroa eta Baxi Nafarroa arte. Nik uste batez ere, eta orain izan dako Mikel Ibargurenen atxiloketarekin ere, adierazten digula nolabait egoera honi irautzeko ere, herritarren sustengoa eta elkartasuna ezinbestekoa dela, eta argita garbi dagoela zeinentzako dauden beti ateak irekita eta zeinentzako ez. Alaxe, 7 Garagunkariaren igandekarian duzue muga igarotzearen kronika hori, paperi gabe eta klandestinoki zer nolako egoerak eta pasadizo latzak bizi behar izaten dituzten egunerokoan geure herria zeharkatzen duten pertsona horiek guztiak. Eta aipatzen genizuen geuria.eus atarian, Hego Uribe Kostako atarian zera salatu dute eta eskakizun egin ere bai,
Mohamed El Bashir gaztearen heriotza argitzeko, Galdakaon elkartaratzea ikusi dugu, eta besteak beste, egoera argitzeko, izan ere besteak beste, Aldundiaren azalpen bakarra izan da, dokumentazio faltagatik ez zegoela euren ardurapean. Entzun ditzagun. Bai, alde batetik handera, Bizkaiko Diputazioak medio batzuetan agertzen danagaitik, eta bueno, ez eukola gazte honen tutelarik, ez? Dinorie. Bueno, hori, bebai horrek harritu gintuen pilo bat. Gazte batek naiz eta papelik ezauki, naiz eta ezin demostrau, 17 urte dekozala, berak baino adintxikiko bat ala, eta ez dekola heldurik bere ardura hartzen duenik, Bizkaiko Diputazioak, kasu honetan, ez? Edozein instituziok, sistema demokratiko batek, bere ardura hartzen dau. Eta gero-gerokoa, gero demostrau, 17 urteko zan edo adin nagusia dan, eta hartarako adekiz euren mekanismoak. Baina esatea ez egoa da bere tutelan, bueno, uste dugu guzurra handi betala, ba egoala, eta ez dakiz ze tramitetan egoazan papelak edo ez, baina kontzeptualki edo ez, guretzat ba egoan. Osea, Bizkaiko Diputazioa horretarako ere badau, ardura horrik hartzeko. Pertsona bat hilda gure herria. Pertsona bat hilda eta ezin da ez balitz pasatu bezala egin, ez? Hau da, pertsona bat hilda eta pertsona horri norbaitek eta nolabait duintasuna eman behar dutxo, ez? Kasu honetan, bueno, gu kine gara porreto inordeko, baina gure gu alik eta jende egin batzea segaitik. Ez dugulako gure olako egoerak normaltzat hartzea, ez? Ez da posible gure herrian pertsona bat hiltzea eta danak lasai eta ez gertatuko ez balitz ezala egitea. Irakurketa da, bere bizitza osoan, eta, bueno, bizitza osoan, migrante danetik, eta mena izenpe horretan ezagutzen dugunetik, hotz bako bat izan dana, ez? Balio bako bizitza bat, ala, galdu aldana, ez? Eta ez dala ezer pasetan. Eta horregaz batera, bere lagunei, egoera bardintzuan egonaldiren gazte guzti horri bai, babesa motea, eta esatea eurekaz gauzela, eta gure berotasuna sentidutea, eta gu eurekaz batera borroka bardinean gauzela, euren bizitzak balio dutela, eta euren ahotsari bosgaraiu bat ipini gure dotzi egula. Alaxe kontuak eta komeriak ez direla gutxi, izebergarekin hasi eta begira ze puntutaraino heldu garen. Nazioartean zein tokian bertan, badugu zer kontatua eta zer esana, baina badakizue denerako tartea ez dugula, eta gaurkoz, agur ere esatea dagokigu, tenore honetan, goazen arrasate aldera. Rock erradikalaren garaietatik, ekine, konfunditu egin zara. Lehenago hori geroxeago etorrekoa. Aizue, badakizue korrika laster datorrela, dokumentala ere aurkezten dute, urtero badakizue, urtero korrikaren txanda datorren bakoitzean gauzatxo ezberdin egin datozela, tira, oraingoan dokumentala, uinak, aurrerapen ere badaukagu, bai, esaten didate baietz, bai, Barbara mesez? Bade momentu txiki batzuk ez dagoela musikaik eta ez dela inor solasten mikrotik. Eta momentu horietan jende guztien arnasa, olako irri batzuk, solasak eta hainberte hanka aldi berean lurran kontra jotzen, hoi da, soinu berezi bat korrikakoa. Niretzat ez dakit aian gurea da korrika. Euskalduna no. Arro. Dardara gorri bat izan da. Dardara txiki bat. Hautematea ere kosta egiten den horietakoa. Dardara txiki bat izan da. Kilimek inurritu didat ezkerreko oinpea. Laboral kutxarik. Eta lehen aurreratzen hasi natzaizuena. Korrikarena iei aztu egin zego, baina ez, zorionez Andreak gogora ekarri dit. Eta orain bai, guazen arrasate aldera, rock erradikala bai, aipatu izan dugu hainbatetan, baina erradikaltasun horrek badu bere garapena. Eta ez da oso izen ederra eta esanguratxo daukalako, baina gaurko zagur esateko, orain bai, heldu da tenorea, arrasatetik zuekin ekinaren azkena. Gabon pasa, aio!
esan zidaten menola, nola bera ez naizela, espiuko bestiniak zuzen begiratzen dit, esango nukenik bera baino hobezagu